merkatuan parte hartzeko bi aukera daude, bi aukera ezberdin, bat izango litzateke postu bat eskatuz txinzer.comen izena eman da. Kasu horretan postua daukan pertsona goizean zehar egon behar du hemen, merkatuan, objektuak saltzen, eta beste aukera da gordailu salmentan ustea. Gehienez 10 objektu utzi daitezke, txingoiko hezitzaileak arduratzen dira objektu horiek saltzeaz, eta merkatua amaitzen denean, parte hartu duten pertsonaiek etorri behar dute edo saldutako objektuen dirua jasotzera, edo bestela saldu ez direnen objektuak jasotzera.